hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Lagunok, ostegun honetan korrika aztetela! Bai ba, Andoainen hasi eta Baionaraino! Andoainetik Baionaraino korrika? Martin Ber, Euskal Herri guztiak zeharkatuz Euskararen alde eta korrika! Gu erean izango gara! Irritz Porrotx eta Marimoto txekin batera. Arratsaldeko 3:00etan, Andoango Goiko plazan, udaletxe parean, hasi eta kalejira ederra egingo dugu Martin Ugalde kultur parkeraino.